ni Kristo among Ginoo. Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among likod nga manlala. Hementxe nago Zebun Filipinasen eta hain zuzen ere hemen badago santuario bat oso berezia Filipinasen izugarrizko garrantzia dukena Santo Niño izena daukena eta hoixe da gaurkoan ezagutzera eman nahi nizuekena. Nik uste merezi dula, gainera Euskal Herriarekin badu izugarrizko harremana santuario honek euskaldun batek eraikia baita eta hoixe da gaurkoan pixkoat zuekin konpartitu nahi nukena. Hain zuzen ere, 1521 urtean, Magallane saiatu zen honea Zebura elkanota olako batzukin eta gurutze handi bat ekarri zuen. Eta baita ere, bertan bataiatu zen printzesa bat, bertako printzesa bat, eta Joan hartu zuen izena. Eta opari bezala, Magallanesek Jesus haurtxoaren iruditxo bat eman zion. Gero Magallanes hil zuten, elkanok bere bidea segitu zuen, da munduari aurreneko buelta eman zion, eta gauzak hola gelditu ziren. Handik 44 urte eta beste espedizio bat etorri zen. Bi euskaldun ziren buru, Legazpi eta Urdaneta. Eta haien marinel batek, etxe baten erdi galduta bezala arkitu zuen Magallanesek printzesa horri erregalatutako Jesus haurtxoaren irudia. Marinel hori ere euskalduna zen, Joan Camus, bermeotarra. Horregatik hemen eraiki zen Legazpik, hola erabakita santuario hau, eta hemen ikus dezakegu, bertan dago Magallanesek ekarritako gurutzea, berbera, originala hause da. Eta Filipinasen izugarrizko debozioa dago. Filipinasko eliz guztitan Santo Niñoaren irudia arki dezakegu. Bertako eta gurutze honek hemengo evangelizazioaren hasiera baita ere gogora dakarkigu. Hauxe dugu Santo Niñoren basilika, bertan ikus dezakegu halako imagina, Magallanesek ekarritako imagina berbera, hauxe da Santo Niñoa, hola egoten da beti, kapa gorri batekin edo jantzita, eta jende pilo izugarria pasten da bere aurretik, gelitu gabe. Hementxe retabloa ere dau, santuz betea, eta gero inguruan halako santuarioa eraiki da, Lurdesko Amaren irudia ere bertan dugu, eta hementxe irudikatuta daude marinel haiek, marinel kemintxu haiek egindako bidei guzti haiek. Batez ere 16. mendean etortzen ziren Mexikotik honeaino, Filipinaseraino, 80 egunetik gora halako navegazioan da izugarrizko jende kemintxua izan duzen. Honea aiatu ziren aurrenekoak eta gainera fedea ekarri nahi izan zuten baita ere, honeaino. Eta aldegin aurretik kandeltxo bat piztuko dut denontzako. Señor Santo